uste dugu garrantzitsua dela Olaran eraikinari buruzko aurrekarietan jartzea. Eraikin horren eraberritze proiektuak hona ekarri gaitu gaur. 2009an Manufaktura Olaran enpresa itxi zuten, eta udalak akordio baten ondorioz eraikina erosi zuen. Bertan, zati bat eraitzi egin zuten etxebizitzak eraikitzeko, eta beste zati bat erabilera argi eta garbi zehaztu gabe geratu da ordutik. Dagoeneko hainbat azterlan egin dira eraikinaren kudeaketa definitzeko. Urte hauetan zehar eta hainbat urtez geldirik eta aurretiko informaziorik gabe geratu ondoren gobernu taldeak Olarango talentuaren faktoria proiektua aurkeztu du. Prentsa horreko honen bidez, Beasaingo EH Bildu, PSE, Euskadiko Ezkerra eta Podemos alderdietako ordezkariek Olarango talentu faktoria proiektua dela eta maiatzeko plenorako sartuko dugun mozioa azalduko dugu. Alderdi guztiek Olaran eraikinaren eraberritze partekatzen dugu, baina ez aurkeztu zaigun proiektua zein hau erabakitzeko modua. Ondoren, azalduko ditugun arrazoiengatik. Gardentasun falta proiektuaren garapenean. Herritarrei eta oposizioko alderdiei bizkar eman da, udal gobernuak Olarun talentu faktoria proiektua 2024ko urriko batzordean aurkeztu zigun lehen aldiz. Batzorde honen aurretik, oposizioko alderdiek ez genuen inolako informaziorik jaso. Eta ondoren ere, ez zaigu aukerarik eman parte hartzeko, ez da iritzia emateko ere. Gainera, orain artean herritarrei ez zaie proiektu honetan parte hartzeko aukerarik eman. 2 batzar egin badira ere, horiek informatibak baino ez dira izan, eta ez dute aukerarik eman proposamenak edo ekarpenak egiteko. Zentzu horretan, egun hauetan garatzen ari diren parte hartze saioak ez ditugu begionez ikusten. Soilik, aurrez erabakitako espazio jakin batera ari direlako mugatzen eta ez eraikin osora. Adostasunik gabeko alde bakarreko proiektua da. Olaran eraikinaren eraberritzea, azken hamarkadan Beasaingo udalak egindako inbertsio publiko garrantzitsuena izatea aurreikusten da. 8 milioi euro inguru udal ordezkarien arabera. Beasaindar guztion ekarpen ekonomiko handia suposatuko du, eta ondorioz, garrantzitsua da Olaran faktoriaren eraberritzea, ahalik eta kontsentsu zabalenarekin egitea. Zentzu horretan, egungo argazkia oso bestelakoa da. Oposizioko alderdi guztiak proiektuaren aurka azaldu gara, eta horrez gain, herritarren artean ez du harrera onik izan. Informazioa zabaldu ahala aurkako iritziak zabaltzen doaz. Horren adierazle dira, 2 batzar irekietan herritarrek egin zituzten kritikak edo eta orain dela gutxi herritarren iniziatibaz Olaran Beasaindarrokin lemapean egin zen batzar irekia. Zegu Olaran eraikina Beasaindarrei zerbitzua ematera bideratuta egon behar duela, ez? Eraberritzeak Beasainek gaur egun dauzkan hainbat erronkei erantzuna emateko aukera ematen digu. Erdigunea eta porteria auzoa lotu, kultur ekipamendu gehiago eskaini, etxebizitza eskuragarri gehiago izan, eta Beasainen garapen sozialerako espazioa eraikitzeko aukera emango liguke. Herri gisa dauzkagun hainbat premia erantzuteko aukera dugu Olarango eraberritzearen bidez. Eta zentzu horretan, eraikina zein inbertsioak publikoak izango diren heinean, Olaranek Beasaindarrei zerbitzua ematera bideratuta egon behar du. Hori dela eta, mozio edo adierazpen honen bidez, ondorengo eskarak egiten dizkigu Beasaingo EAJ PNV-ren udal gobernuari. Oraingo proiektua, behinik behin, bertan bera uztea, eta partaidetza prozesu integral bat abian jartzea. Olarango eraikinaren etorkizuna bere osotasunean definitzeko. Non herritarrek zein eragile sozial eta politikoekin batera parte arte alde izango duten prozesu bat. Erronkak eta beharrak identifikatu, ahal izateko eta horrela nolabaiteko adostasun zabaleko proiektu bat garatzeko.